Kaixo Nekane. Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri. Ongi etorri, eskerrik asko. Nekane, esan dugu psikologoa zarela, lehenik eta behin aipatuko dugu Agifes elkarteko psikologoa zarela. Bai. Zer da Agifes? Agifes, buru osasun arazoak dituzten pertsona eta senideekin lan egiten duen elkarte bat da, bai? Orain dela 35 urte uste jaio zan, eta hortan gabiltza. Eta buru osasun arazoak artatzen badituzue, pentsatzen dugu 2 urte hauek ez zirela zuentzat oso errazak izango, ez da, Nekane? Ez dira errazak izan, ez. Egia esan, buru osasun arazoak gora egin dute, geroz eta pertsona jende gazte gehiago buru osasun arazoekin etorri zaigu, eta gauza bai, larria dago. Bai, beraz, entzuten ditugun kontu horiek, ez da, antsietatea gora egin duela, depresioek gora egin dutela, suizidioek esate baterako gora egin dutela, jende gaztea aipatu duzu, hori guztia egia da. Bai, guztiz egia da. Guk adibidez, programa berri bat, atera dugu orain, gazteentzako programa bat, geroz eta gazte jende gehiago etortzen ari delako, geroz eta lehenago ateratzen dira horrelako arazoak, depresioa, bai suizidioa, bai antsiedadea, eta COVIDarekin, eta konfinamenduarekin, eta guzti honekin, arazo hauek gora egin dute. Jende heldua aipatu dugu, gazteak ere aipatu dituzu orain, buru osasunari dagokionez, badago, perfilik, hitz egin dezakegu profil konkretu batetaz? Nik uste dut orain ikusi dugula ez dagoela profilik. Azkenean edonori gertatu dakioken zerbait da, eta buru osasun arazo bat ez da bakarrik depresio larri bat edo nahaste bipolar bat. Antsiedade arazo bat buru osasun arazo bat da baita ere, ez? Eta orain ikusi dugu denok eduki dezakegun zerbait dela. Nekane, gaur musukoaz hitz egin behar dugu. Egin dezakegu lotura bat musukoaren erabilera edo musukoarekin eta musukoaren eta buru osasunaren arazoen artean? Nik ez dakit musukoa izan den, baina egia da musukoa, babes bat bezala izan dela guretzat, ez? Denentzat azkenean. Baina buru osasun arazoak dituzten pertsonentzat, babes handia izan da. Azkenean, gainera horrek, maskarilla eramateak, egin du gainera gizarte gerturatze hori beharrezkoa ez izatea. Orduan, nik uste dut, lotura bat egon dela, bai? Babes hori sentitu dutela eta pertsona horiek lasaiago egon direla momentu batzuetan. Gero kontua da, buru osasun arazoak dituztenek askotan, harremantzeko, sozializatzeko izaten dituzte arazoak, ez da, eta honek horretan ez du lagundu. Claro, hori da gauza, baina egia da beraientzat hori lasaigarria izan dela askotan, ez? Azkenean beraien arazoa, besteekin erlazioa, gerturatze hori eukitzea, baldin bada, hori ez eukitzea, eta gainera, ez da bakarrik ez eukitzea, eske, hori hobestu da, ez? Ez erlazionatu, ez gerturatu, bakoitza bere etxean, eta orduan hor lasaitasun bat egon da. Beraz, musukoa eta, distantzia soziala modu batean, lasaigarria izan da hainbat pertsonarentzat. Bai, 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 guztiz. Gaurtik aurrera ez da derrigorrezkoa izango, barrualdeetan musukoa eramatea. Nola jaso duzu zuk albiste hau, edo nola hartu duzu? Nik uste eta nik prozesu bat bezala bizi izan eta azkenean, ez? Egia da lehenengo, musukoa beharrezkoa zela, gero, kalean kendu dugu, gero, bueno, nik prozesu bat bezala ikusi dut, ez? Eta azkenean gertatu behar zena zen, leku guztitan kentzea, ez? Baina, horrek ere neri lasaitasuna ez dit guztiz lasaitasuna ematen, eh? Zeren azkenean oraindik hor dago gaixotasuna, ez? Eta nik uste dut beldurrak hor, agertu daitezkeela berriro. Zer ari zara, psikologo gisa hitz egiten edo ja hiritar gisa hitz egiten, Nekane? Ba, bi modutan nik uste dut, bai. Ez psikologo gisa, zen azkenean guk ikusten duguna da, momentu honetan, bai, denak, nahi dugu musukoa kentzea, eta denak behar dugu, lasaitasun batean bizitzea, ez? Eta ez leku batean sartzen zeran bakoitzean musukoa jartzea. Baina egia da, horrek ere ni hiritar gisa beldurra ematen didala, zeren, ez dakit, nik uste dut burua erabili behar dugula pixka bat orain, ez? Eta konturatu behar dugula, azkenean oraindik ere gaixotasuna edo virusa hor dagoela, bai? Gripea ere dago, baina hau ere hor dago. Eta nola hartuko dute buru osasun arazoak dituzten horiek orain arte eroso sentitu badira musukoarekin espazio horretan, orain berriz musukoa kentzearen kontu hau? Berriro ere dena agerian dago, ez? Momentu honetan musukoak babestu gaitu, espresioak gorde ditu, Gertutasuna ez du aproposu, eta orain berriro ere denak agerian gaude, ez? Orduan buru osasun arazoa dituzten pertsonentzat, ba, berriro ere mundu guztiak bere espresioa eta bere gertutasuna ikusi beharra hor dago. Eta horrek ekar dezake, hain zuzen, esate baterako antsietatea edo beldurrak ekar ditzake, ala? Nik uste baietz, ekarriko dituela bai. Musukoa jartzeak eta hasiera guzti honek ekarri zuen bezala, nik uste dut kentze honek ere ekarriko dituela. Ze izango da? Askorentzat, halako biluzte modu bat izango da? Bai, azkenean zuek pentsatu 2 urtez egon gerala horrela, eta hori babes bat bezala sentitu duen pertsona batentzat, eta orain, erlazioetan arazoa dituzten pertsona batentzat, hori biluztea bezala izango da. Bai. Nekane, musukoaren erabilerak orokorrean gizartean ze ondorio izan ditu? Ba, nik uste dut berdinak izan dituela. Buru osasun arazo bat eduki edo ez, azkenean ondorioa izan da, babes bat jarri behar izan dugula, zerbaitekin ez kutsatzeko, eta oraindik, zerbait hori hor dagola, eta babes hori kentzen dugula, ez? Neri ere gertatzen zait, eta ni printzipioz ez daukat buru osasun arazorik. Orduan, nik uste dut denei gertatzen ari zaigula, ez? Babes hori kentze horretan, ez dakigu zer gertatuko den. Eta azken aldian entzuten ari gara, hainbat nerabek ez dutela musukoa kendu nahi, bueno, ba, konplexutasunengatik, konplexuengatik eta abar. Nola ikusten duzu hori? Eske nerabeen asuntoa hori da. Erlazioetan, normalean zailtasunak dituzte eta babes hori askoz ere handiagoa izan da beraientzat. Orduan egia da, batzuetan esaten ari direla ez dutela kendu nahi. Azkenean, horrek bere aurpegia tapatu du eta beraientzat, babes izugarria izan da. Eta egia da nerabezaroa eta gaztaroaren hasiera, hori dela, ez? Erlazioetan arazoak eta bueno, azkenean beraiek bere lagunak dituzte eta beraiekin oso ondo, baino besteekin, erlazio hori moztu egin da 2 urtetan.